Jakin dezazuen ere, Agenda 21 proiektuan parte hartzen degula, eta aurtengo gaia hondakinak da. Joan den ikasturtean, klaustroren proposamenaz, organo gorenak eskutitz bat zuzendu zion Gipuzkoako hezkuntza ordezkariari, Gema González Etxabarriri, erraustegiarekiko gure kezka adieraziz eta osasun bermeen inguruko argibideak eskatuz. Eskutitza bi alditan bidali dugu eta oraindik ez dugu erantzunik jaso. Horrez gain, pankartaren bat ere jarri dugu. Hau dela eta udaletxetik aurrena eta gero hezkuntza ikaskaritzatik pankartak kentzeko agindua iritsi zaigu. Gu hau adierazten jarraitzen dugu. Guk. Ohitura osasuntsuak eta zuzengarritasuna ikasleekin lantzen ditugu. Era berean, zaborren trataeraren kultura osasuntsua eta sustengarria murrizketa eta berrerabilpena bultzatzen dugu.